Zoriona denoi! Zorionak! Eta musu gozo bat pupu eta loreren partez! Opa! Eta Euskal Herria!
vale. Gracias, no. Ay, Ander, empanado. Ahí va, herrero, el año te dedicas. ¡Hola!
Bai, Gabon! Hemen dago leitzero eta marino mindi, txaloa! Orain hartuko dituzue zenbakiak eta ditugu zozketa urtera bezala, bai? Baina bikarkillo kantatuko dugu zerbait? A ber, nola animatzen den? A ber, kelga, a ber. Venga, guazen dena bati. Olentzero. Karroza pasatuko da, bai? Txokoltia, bai, urbildu Elizata baino. Orain heldu da txokoltia ere, orain baduzue denbora gehiago hartzeko ere baduzue. Kontu zor, favorez, egin tokia pixkot kamioneta pasatzeko, bai? A ver, polliki hemen, favorez, kontu zor. Hor erdian, bai, txokoltia hemen da bota. Txokoltia hartzera. Bai, tira. Eski, hor.
Agur!